azkeneko lan honekin ikasgaiari bukaera emango diot. Ikasgaia baliagarri bezala baloratuko nuke. Blog bat sortu dugulako, komunikazioa lantzeko ezinbestekoa diren hainbat programa erabiltzen ikasi dugulako, eta klaseak ordenagailu baten aurrean pasatzen ditugulako, ez? Komunikazioa lantzeko eta teknologia berrien mundu hau ezagutzeko aukera bikaina dela uste dut, izan ere denbora aurrera doa eta teknologia evoluzionatzen doa, ez? Unibertsitateko ikasleekin ikasgaia burutu ahal izatea positibotzat baloratze dut, baina etorkizun batean uste dut lehen edo haur hezkuntzako eskoletan gutxienez ikasgai honen erabilera sustatuko dela, ez? Ikasgai honek ezinbesteko lan tresna bat izatea eskatzen du, ordenagailua, ez? Así que igual ordenagailu portatil bat erostea tokatuko zaizue. Ikasgai honek etxean ordu asko sartzera bultzatzen zaitu, baina azkenean irakasleak bidaltzen dizkizun ariketak gustoz egite dituzu, ez? Azkenean ordenagailu baten aurrean zaude eta webgune lan egiten ari zaren bitartean webgune ezberdinak bisita ditzakezu, ez? Eta azkenean denbora ikasten zaudenean baino askoz azkarrago pasatzen da, ez? Orokorrean ikasgaia ondo positibo moduan baloratu nahiko nuke, eta oso pozik ibili naizela esan beharra daukat.